Goizeko 8:37 gurean gaur gonbidatu Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusia, egunon Arkaitz. Egunon. Bueno, Miguel Ángel Blanco hiltzutela 25 urte beteko dira bihar uztailaren 12an, ura gogoan bere aldeko oroimen ekitaldiak izan ziren atzo Ermuan eta hitza hartu zutenen artean Manimar Blanco, zinegotzi izan zenaren arreba. Esan zuen errelatoak jasota utzi berduela garaiak eta garaituak egun bazirela, bestela ez dela justiziarik izango, zer diozu horren aurren? Ba, aspaldi luze honetan esaten aritu garena. Gisa horretako errelato batek zerikusi gutxi duela herri honetan nolabait izandakoarekin eta pairatutakoarekin, ez? Proiektatu nahi duelako ideia bat, eta da herri honetan soil-soilik etak erabili duela violentzia, eta herri honetan antza soilik etaren biktimak, ez? Izan direla. Eta esan bezala, mundu guztiak ere ondotxo daki hori ez dela horrela izan, ez? Etak violentzia erabili zuen, zalantzari gabe, biktimak eragin zituen, uka ezina da, baina estatuak ere bai. Eta zoritxarrez, esandako errelato horrek, ba, nolabait egiaren, ez? Parte hori eskutatzea du helburu, ez? Baina haratago noa, gisa horretako errelato baten gainean, ez dago, nolabait elkarbizitza eta bakea eraikitzerik, ez? Ez bederen elkarbizitza demokratiko bat eta bake justu eta iraunkor bat, ez? Esan bezala faltsutu egiten duelako, ez? Herri hontan izandakoa, gertatutakoa, eta edozein arazo, ez? Konpontze aldera lehen baldintza, bala, arazoaren, nolabait izaeraren edo naturaren, ez? Eraikuntza albaite objektiboena, ez? Nolabait arrazoizkoena egitea da, ez? Bada, gisa horretako errelato batek gure ustez behintzate urrundu egiten gaitu helburu horietatik, eta urrundu egiten gaitu euskal gizartaren gehiengo zabalak, ez? Nahi dituen, ez? Elkarbizitza eta baketik. Bueno, gertaera honek behar bada mendela ordena betetzen duelako, edo atzoko ekitaldian ordezkaritza instituzional zabala izan zelako ere bai, eragin ditu hainbat erreakzio, horien artean Jose Antonio Ardanza lehendakari izandakoaren aipatu zuen aurreko astean EITB-n, edo galdetzen zion bere buruari bahitu zutena nolabait ere Aznarren semea izango balitz gobernuaren jarrera berdina izango ote zen. Ez dakit zuk ere pentsakera berdina ote duzun, edo galdera berdina egiten diozun zure buruari? Ba, egiten diot, bai. Eta pentsatu ere pentsatzen dut hori. Ez nik. Nik uste dute hori pentsatzen duela mundu guztiak. Herri honetan, eta baita Espainiare estatuan ere, ez? Orduko hartan, zalantzari gabe, Miguel Ángel Blanco bahitu, ez? Eta hil izanaren ardura etarena da, hortan dudarik edo zalantzarik, ez? Baino zalantzagarriagoa da, nolabait ardurak, ez, horretan agortzen ote diren edo agortu ote ziren, ez? Ba, Jose Antonio Ardanzak esan bezala, gobernuak bazuelako, ez? Beste zerbait egiterik, beste batzuetan egin izan duelako, ez? Beste zerbait. Eta Ardanzak esan bezala, ba, denoi ere, nolabait gogora datorkigulako hausnarketa hori, ez? Zer gertatuko zatekeen, baitua, ez? Beste norbait, ez? Izan balitz, bihiztan da, orduko hartan nabarmen gelditu zen, eta, bueno, egun hauetako ere ikusita, ez, nabarmen gelditu da, bakarren batzuentzako, ez, gutxienekoa, herri hontan izan diren biktimak eta sufrimendua izan dela, ez, beste zerbait, ez, izan dutela eta dutela buruan, ez, eta da, gogorra izanagatik, ba, biktimak eta sufrimendu hori guztia, ikaragarria izan delako herri honetan, pairatutakoa, helburu politiko eta elektoralekin erabiltzea, ez? Hori izan zan, duela 25 urte, PP-ren gobernuaren helburu behinena, gertakari hura, gertakari lazgarri hura, helburu politikoekin eta elektoralekin erabiltzea, eta hori izan da, zoritxarrez, egun hauetan ere ikusi duguna, ez? Hor, bueno, bai PP eta Vox, ez? Saiatu direlako, biktimak eta esan bezala herri hontan izandako sufrimendu guztia, ez? Kasu hontan Miguel Ángel Blanco eta Miguel Ángel Blancoren ingurukoena, ez? Helburu politikoekin baliatzen Espainiako gobernua, ez? Egurtzeko eta ahultzeko, baina zoritxarrez ikusi dugu hemen ere gurean nola PNV gantzeko zerbait egin duen, ez?
eta saiatu izan den eta jarraitzen duen, saiatzen, gertaera hura, gertaera lazgarri hura, eta oro har biktimak eta sufrimendua helburu politiko elektoralekin erabiltzen. Kasuntan, ezkerreko independentismoaren eta ezkera bertzalaren kontra, ez? Hori, bueno, tristea iruditzen zaigu oso, gogorra iruditzen zaigu gordina, eta uste dugu zalagarria dela, oso, ez? Esan bezala, zerikusi gutxi duelako, ez? Herri honen beharrekin, euskal gizartearen gehiengo zabalaren nahiekin, ez? Euskal gizartearen gehiengo zabalak elkarbizitza nahi du, ez? Bakea nahi du, ez? Bake justu eta iraunkor bat, ez? Eta esan bezala, horrek guztiz bestelako jarrerak eta nolabait jokabideak eskatzen ditu, ez? Guk eskatuko geniekeena, hori guztiei da behingoz utz diezaiotela biktimak eta sufrimendua helburu politiko eta elektoralekin erabiltzeari eta egin dezatela askoz ere eraginkorragoa eta eraikitzaileagoa litzateken zerbait, ez? Eta da, hausnartzea zer egin lezaketen beraiek benetan elkarbizitza demokratikoaren bide horretan aurrera egin alizateko, ez? Aipatzen zuen unen horri tiraka, bat ipat atzoko ekitaldi horretan zuen falta sumatu zuelako zenbaitek, tartean lakoako gobernuak, hauek dira bingen zupiria bozera maleak pase den astean esandakoak. Nik bai uste dut herri honetako gizon emakume askok eskatzen diogula, ezkera bertzaleari, eskatzen diogula sorturi, esplikazio bat. Jakin nahi dugu zein den beraien gogoeta orain dela 25 urte gertatutakoari buruz. Ekitaldiarena ez da niretzat garrantzitsuena. Niretzat garrantzitsuena da orduan gertatu zen izugarrikeri horren aurrean zein den ezker abertzaleak gaur 25 urte geroago egiten duen gogoeta. Bueno, neurri batean erantzun duzu, baina aukera duzu kasu honetan bingen zupiria bozera malak egindako itzorrei erantzuteko. Bai, erantzun nuen aurrekoan, ez da? Eta horkoan termino berdinetan erantzungo dut. Ezkera bertzalearen hausnarketa eta posizioa jakina da, ezaguna da. Idatziz jarri genuelako, ez, urriaren 18ko adierazpenean, ez. Orduko hartan esan genuen, gure egiten genuela, etaren biktimen mina. Eta sentimendu zintzo horretatik baiestatzen genuela, ark etzuela gertatu behar. Inork ezin zuela eta ezin duela gogoko ukan hori guztia gertatu izana, ez eta denboran horren beste luzatu izana ere, ez, aietera lehenago iristea lortu behar genuela. Hori esan genuen, hori pentsatzen genuelako eta dugulako, eta hori dugu esateko oraingo honetan ere, ez, zalantzari gabe orduko adierazpen ark balio zuelako Miguel Angel Blancorentzat ere. Hortik aurrera erantzun nion aurrekoan ere, ez? Utz diezaiotela behingoz gai hau biktimak, sufrimendua, helburu politiko elektoralekin erabiltzeari. Utz diezaiotela biktimak eta sufrimendua ezker independentistaren, ez, posizio politikoa ahultzen saiatzeko erabiltzeari. Eta egin dezatela, berriro diot, askoz ere eraikitzaileagoa eta eraginkorragoa litzateken zerbait. Esaterako, egin dezatela urriaren 18ko beren adierazpen propioa. Zalantzari gabe, herri hontan egon badagoelako, ez? Hitz horiek beraiek, PNV-ko ordezkari ezberdinen ahotan entzuteak, eskertuko lukeen, ikaragarri eskertuko luketen lagunak, ez? Urrutira gabe, Kontxi Santxizen senideak, edo Rosa Zarrarenak, edo Inigo Kabakasenak, edo ertzaintzake torturatutako Irundike gora lagunenak, edo PNV-ek, ez, soerekin, eskuz esku diseinatu eta hamarkadetan sustengatu zuen, ez, dispersio politikaren ondorioz hildako senideen lagun eta senideek, horiek guztiek, berriro diot, ikaragarri eskertuko lukete PNV-ko ordezkarien ahotan entzutea urriaren 18 hartan eta gaur bertan nolabait etaren biktimegez bueno, ezkerre independentistaren ahotan entzun zituzten adierazpen hoiek. Nago, berriro diot, elkarbizitza demokratikoa eta bakea helburu halako jarrera batek, halako ekimen batek edo keinu batek askoz ere ekarpen handiagoa egingo liokeela une hontan darabilten, ez, jarrera horrek baino, ez. Labur bilduz, esango nioke, exigentzia gutxiago
eta autoexigentzia gehiago. Biktima guztien aitortza jarri zuen pasaden astean Mertxe Aizpuruak hemen gurean Hortzimugan adierazi zigun helburu horrekin lortu dutela akordioa Espainiako gobernuarekin memoria demokratikoaren legeari dagokionez, baina lege horren etorkizuna nolabait ere kolokan jarri berri du PP-ko Núñez Feijóok hain justu larun batean Ermuan bertan balderdi horrek egindako ekitaldian esanez beraiek nolabait ere agintera helduko balira ba bertan bera utziko luketela. Ez dugu aztu nahi 83ko eragina izango duela lege horrek PSOEren garaiko alde ilunenetako batzuk era litezke agerian eta horretaz jakitun behar bada Felipe Gonzálezek esan du etzaiola lege honi darion musika gustatzen. Zer erakusten du horrek guztiak, zer erakusten dute Felipe Gonzálezen hitzek? Ba, erakusten dute EH Bilduk lortu duen hori importantea dela. Felipe Gonzálezi eta Feijóri, ez bazaie gustatzen, ba, hori herri honen gehiengoa zabalaren txatez ona den seinale, ez? Bestalde ez dau harritzen ez gustatzea. Esan bezala, babai, bueno, lege horrek aukera emango lukeelako, ez? Teorian behintzat, ba, 83 arteko, ez? Estatu krimenak ikertzeko, ez? Bestalde, esan beharra dago, estatu krimenek ondoren ere segitu zutela, ez? Eta beraz, benetako, nolabait, bueno, memoria demokratikorako lege batek gaur eguneraino, ez? Iraun beharko lukeela. Hori litzateke, benetako bueno, memoria demokratikorako, ez, lege bat gaur egunera arteko estatu krimenak ikertuko lituzken hori, ez. Zeren eta, bueno, lehen esan dut, ez, hemen badago interes bat aspaldi honetan, ez, eta helburu hori du, ez, Arestian aipatutako, bueno, errelato edo narratiba, ez, bakar horrek. Eta da sinistaraztekoa, herri hontan soilik etaren violentzia izan dela, ez? Eta herri hontan biktimak soilik etarenak direla, ez? Errealitate aldiz, guztiz bestelakoa izan da, ez? Herri hontan estatuak ere erabili du eta nola gainera violentzia, ez? Zentzu horretan, ezberdintasuna, ez da hori. Ezberdintasuna beste nunbaiten dago, ez? Eta da, etaren violentzia iragana den bitartean, estatuarenak presente jarraitzen duela, ez? Bigarren ezberdintasun importante bat, ez? Etak eta ezkera bertzaleak, ez? Herri hontan izandako violentzian eta sufrimenduaren gaineko haien ardura, ez? Edo haien arduraren partea bere egin duten artean, estatuaren nolabait violentziaren, ez, ordezkariek beren erantzukizunari bueno, muzin egiten jarraitzen dutela, ez, eta violentzia hori nolabait ukatzen edo zilegistatzen, ez, jarraitzen dutela. Eta hirugarren eta bueno, ezberdintasuna eta nere ustez behintzat ziurrenik importanteena, ez, gaur gaurkoz. Eta da, etako militanteek eta etako militante izan gabe, ez, azkenerako espetxean urte luze jarrun edo egon behar izan duten horiek beren erantzukizunengatik nolabait ordaindu, ez, pagatu duten bitartean hemen estatuaren violentziaren ordezkariek ez dutela nolabait inongo zera ordainik izan ordaindu, ez, trukean esan nahi dut zenbat zera urte eman dituzte espetxean frankismoko kriminalek. Zenbat, zera, kriminal, nolabait gerra zikinaren kriminalek. Zenbat, herri hontan izan diren milaka tortura kasuen arduradunek. Zenbat? Zero? Zero? Eta hau, beste noizbait ere esan izan dut, kasu. Zeren eta ez gara eskatzen ari, eta estatuaren, nolabait, violentziaren biktima horiek, ez dira eskatzen ari lagun edo persona horiek guztiak, ez, kartzelara joan daitezen. Hau ere askotan esan dugu, ez dira, nolabait, espetxeak, ez, betetzeko garaiak, haiek, behingoz, ustutzekoak baizik, ez. Ez, ez, beste zerbait, ez, eskatzen ari dira eta eskatzen ari gara. Eta da, egia, justizia eta erreparazioa, ez. Zeren eta hemen, elkarbizitza eta bakearen eraikuntzarako besteak beste ezinbestekoa da. Osa, biktima guztiak aitortzea. Eta biktima guztiak erreparatzea. Miguel Ángel Dangori buruz, hitz egin du hasieran, eta egun hauetan asko, ez, luz eta zabale hitz egiten ari da. Baina gaur bertan, esaterako, betetzen dira, oker ez banago, 44 urte. Joseba Barandiaran, ez, mendiko sourbil, aldapetan erail zutela, ez, poliziak tirokatuta. Eta esan gabe doa, Joseba Barandiaran nolabait oroitzeko, ez direla
ospatu, eta ez direla ospatuko, egun hauetan, bueno, Miguel Ángel Blancoren kasuan ikusi ditugunaren moduko ekitaldi instituzionalak, ez? Eta hori ere, ezinbestekoa da, baldin eta esan bezala, herri hontan, elkarrizitza demokratikorentz eta bakerantz bide egingo baldin badugun, ez? Biktima guztiak, memoria guztia eta egia osoa. Bueno, gai ez aldatuko dugu, garai ilunak bizi ditugu, berala begiratuko diogu egungo testu inguru sozioekonomikoari, baina esan dezagun neurri batean baldin bada ere baliagarriari direla izaten, ez? Esaterako Iruñako Sanferminak nola baiteko bizi poza apur bat edo zabaltzeko, jaiak aurrera darrai oraindik ere, lau egune Sanferminak aurretik, baina esango dugu jaiaren erdian zeharka beste albiste bat ere badugula, hiru lagun atxilotu zituztelako atzo pasaden asteko prozesioan Kuriakalean izandako liskarren ondotik. Enrique Maia alkateak esan du gorrotoa dagoela horien atzean, eraso antolatuaz ere mintzatu da, zer iritzi duzu? Ba, zoritxarrez, Maia entzutea, ez dakit, ez, denboran atzerantz bidai bat egitea bezala dela, ez? Maia, bueno, ordezkatzen du eta gogora ez, datorkigu edo dakarkigu barkatu, ba, UPN-eren garairik beltzenak, ez? Beste behin ere, bueno, saiakera nabarmena egin dute, ez? Bueno, zera, herri jai batzuk eta San Fermin herrikoiak, ez? Baztertzeko, kaleetatik ateratzeko, asko eta asko izan dira, ez? Jarri dituen trabak eta oztopoak, ba bai txosnak nolabait ba definitiboki zera jai esparrutik kaleratzeko, ez? Bai, bueno, zera konparsek edo peinek, ez? Kalean egin izan dituzten, ez? Ospakizunak, bazkariak eta bar zangotra batzeko, ez? Bai, Nafarroakoak diren ikurrak, ez? Berezko ikurrak. Nola den ikurrina, ez? Baita ere, ba hori kaleetatik ezabatzeko, ez? Eta hori egiteko besteak beste, ba ekarri ditu kanpotik 2700 polizia. Orduan, batek, ez, zera, txosnak herri bazkariak nolabait egitarau, ez, herrikoia baztertu. Eta horren ordez, ba, 2700 polizia ekartzen dituenean, ba, oso nabarmen uzten ari da, ba, jaiei buruzko zer nolako kontzeptua duen, eta, bueno, ba, nondik nora doazen bere interes eta asmoak, ez. Iruñara ez ezik Gasteizera begira izan gara azken egunetan Mercedes Lantegiko borroka bazirudien olabait ere enkistatzen ari zela, egia esan ostiralean jakin genuen ez zuzendaritzak badirudiela albo batera utziko duela 6. gauaren proposamena, naiz eta langile batzordeko ordezkariak eta sindikatuek dioten ba ez direla kasu honetan proposamene horretaz fio, ez dakit nola begiratzen diozuen afera honi. Bai, bueno, hiru hausnarketa egingo nahiko nuke, ez. Lehena da, importantea iruditzen zaite azpimarratzea, borrokak fruituak ematen dituela, ez. Aspaldi hontan, bueno, neoliberalismoaren, ez, erauntxia bizita pairatzen aritu garen honetan, behin eta berriro, ez, entzun izan dugu, ez, ba, borrokaren kriminalizazioa, eta nola baite borrokak, ez, ez duela ezertarako balio, eta bar, bada, garaiotan, esan beharra dago, inoiz baino gehiago, ez, borroka ziegi dela, baina gainera borrokak fruituak ematen dituela, ez. Bueno, orain arte, ez, Mercedesko langilek lortu dutena, lortu baldin badute, horri esker izan da. Eta, probetxatu nahiko nuke, ez, une hau, besarkada bat bidaltzeko, haiei guztiei, baino bai eta une honetan, bueno, borrokan ari diren langile guztiei, ez, askotxo direlago, bereziki sektore feminizatuetan, ez, bueno, hori garbiketan, ostalaritzan, komertzioan, baina baita, bueno, Arabako eta Bizkaiko, ez, metaleko zera langileak ere, eta bar, bueno, hori guztiei hori, ez, gure besarkada eta aitortza, ez, haiek egiten dute herri honek aurrera egin dezan, eta ez, lau multinazionalek, ez. Bigarrenik, nik uste dute, salagarria dela oso, ez, eta horretan bat gatoz, bueno, zera sindikatuek egin duten salaketarekin, ez? Zalantzari gabe, Mercedesko zuzendaritzak, ez? Iragarri duen inbertsio hori albiste ona da, are hobea, kontutan hartzen baldin badugu, inbertsio hori zuzenduko zaiola antza kotxe elektrikoa, ez? Ekoizteari eta jakina denean, ez? Oroar elektrifikazioa ezinbestekoa dela, ez? Baldin eta, bueno, transizio energetikoa egingo badugun, eta bingo ze atzean utziko baditugun erregai fosilak,
baina ez da zilegi inundik inora inbertsio horren aitzakiaz langileen lanbaldintzak kaskartu nahi izatea, eta hori da, ez? Bueno, zuzendaritzak darabilen asmoa, ez? Ez da zilegi. Berriro diot, langileak xantaiatzea eta inbertsio horren, ez, aitzakiaz, ba hori, beren lanbaldintzak beheratu edo kaskartu nahi izatea. Eta hirugarren eta azken hausnarketa, ez, zoritxarrez konstatatzen dugu beste behin ere langatazka baten aurrean Eusko Jaurlaritza eta Urkullu Jauna, ez, personalki askoz ere hurbilago egondela eta dagoela multinazional baten zuzendaritzatik, ba, herri honetako langileen gandik baino, ez? Eta hori ere, ba, salagarria iruditzen zaigu oso. Ba, genion, ez direla behar bada garai honena, garai zailak bizi ditugula. Horri aurre egiteko errezeta ziurrenik ez da magiko izango, baina ez dakit zer aldatu beharko genuke bizitzaren garestitzea geroz eta nabarmenagoa den honetan. Bueno, lehenik eta behin, nik uste dut importantea dela diagnostiko zorrotza egitea, ez? Hor, bueno, askotariko teoriak, ez? Darabiltzalako eta bakarren batzuk ba, intentzionalitate handiarekin, ez? Erabiltzen dituztelako. Badagoelako sinistarazi nahian dabilenik, ba, presioen garestitzea, azkenean, ba, soldaten igoeraren ondorio dela, edo gehiegizko demanda baten, eta bar, eta beraz, hortik bilatu beharko liratekeela soluzioak, ez? Bueno, nolabai soldatak murriztu, edo izoztu, gastu soziala murriztu, ez, edo izoztu, eta bar, ez. Hemen esan beharra dagoena da, hori ez dela egia, eta hemen kasu hontan bederen prezioen igoera horren atzean beste arrazoi batzuk daudela, eta beraz soluzioak beste batzuk, ez, izan behar dutela. Zer dago prezioen goraka da honen atzean? Bada, dagoena da nagusiki eskaintzaren xoka, edo esaten zaion hori, alegia, eskaintzaren zera murrizketa bat. Horrek egiten du, ez, prezioak igo daitezen, ez delako aski, ez delako lain, une honetan, bueno, izan baden, ez, demandari edo eskaerari erantzuteko, ez. Eta zer dago, zera nolabait eskaintza, ez, xoke horren atzean, badago pandemia, iragan berri duguna, baina oraindik ere, zoritxarrez, ba, modu batean edo bestean, gurean jarraitzen duena, ez, badago gerra, baino gerra, baino gehiago, badaude, kasu hontan, nolabait Errusiari, ez, ezarri zaizkion santzioak eta zigorrak, horiek denak, izaten ari direlako, eragin bat, eta ez edonolakoa, ez, aipatutako fenomeno horretan, baino badago hirugarren bat, are garrantzitsuagoa dena, ez, eta hau da, sistematikoki, nolabait, ezkutatzen ari direna. Eta da, bukatu dela, erregai fosil merkeen aroa, agortu da. Dagoeneko, errentetatik bizitzen ari gara, eta errenta horiek ere agortzen ari dira. Hori da, azken batean, orain ikusten ari garen gorakada horren atzean dagoena, eta hori da besteak beste gorakada hau ziurrenik. Koiunturala izatetik urrun, ba ziurrenik, bueno, permanentea edo bilakatuko duen fenomenoa. Eta horri egin behar zaio aurre, bada, nola egin aurre horri? Eta gu horretan oso argiak gara eta izango gara. Aberastasunaren banaketa sakon baten bidez. Ez dago besterik, ez dago beste aukerarik. Disjuntiba delako, edo hori, edo gizartearen pobretze orokor bat. Eta bigarren hori, ez da onargarria, ez da morala. Beraz, aberastasuna banatu beharra dago, bai transizio energetikoak, justua izango bada, eta guk ez dugu nolabait ez genuke inundik inora beste ezer ontzat emango, ez, transizio hori egin behar da, baina transizio horrek izan behar du justua. Bada, bai horrek, baino bai, une hontan, ez, prezioen gorakada horrek gauza bera eskatzen dute. Aberastasunaren banaketa orokor eta sakon bat, eta hori modu askotan, egin daiteke eta egin beharko da. Esku hartu behar da merkatu energetikoan, prezio maksimoak finkatu. Esku hartu behar da, eta nolabait multinazional edo alako enpresa energetika handi batzuk nazionalizatu ere bai. Bigarrenik, SMI-a igo beharra dago. Kasu hontan gainera egokitu behar zaio herri honen errealitate sozioekonomikoari eta herri honetan izan baden indar harremanari, ez? Erreforma fiskal sakon bat behar da. Naiz eta bakarren batzuek jarraitzen duten esaten, ez da garaia, ba, ez da sekula garaia, hauentzat. Ba, erreforma hori egin beharra dago, behingoz gehien dutenak gehiago ordain dezaten, ez? Eta horrekin batera, bestelako neurri asko hartu beharra dago, hemen importanteena da esatea. Hori egin behar dela, hori egin daitekela. Eta horretarako, borondate politikoa baino ez dela behar, alegia politika publiko ezberdin batzuk.
Bueno, pentsatzen dut gertu izango dituzuela udako oporrak, baina deskantxuari ekin aurretik itzordua duzue, lakuntzan, asteburu honetan, nazio konferentziaren baitan, pentsatzen dut orain txabertan izpide izan ditugunak ere, horren inguruan ere arituko zaretela, zein helbururekin elkartuko zarete lakuntzan? Bueno, urteroko zita dugu, nazio konferentzia, bertan egiten dugu joandako lanurte politikoaren balantzea, eta urrengo, ez, lanurtearen, eta are lanurteen, ez, alako proiektzio bat, ez, horietan, baite, bueno, zein erronka, ez, jorratuko dugun, lehentasunez, hori finkatzen dugu. Eta oraingo hontan, ba aspaldi honetan aipatzen ditugun, bueno, ausarketa edo erronka horiek, ez, izango ditugu mahai gainean, ez, batetik oraintxe hitz egiten ari ginen horren hildotik edo aritik, ez, aspaldi hontan esaten ari gara, ez, eta mahai gainean jartzen, jarri beharra dagoela, ez, zibilizazio berri baten oinarriak, ez, ez goazelako ondo, eta goazen norabide hontan, ez, segituz gero, ba, gauza jakina delako, ez, norantz goazen, ez, amildegirantz, ez bada, amildegiran behera dagoeneko bagoazela, ez, amildu garela. Beraz, erroko norabide, errotikako norabide aldaketa bat behar da, errotikako aldaketa bat behar da politika publikoetan, eta hitz bitan, jarri beharra dira, nolabait, hori zibilizazio berri baten oinarriak, ez, bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituena, ikusia dagoelako, ez, hori kapitalaren eta irabazi pribatuen logika gailentzen denean, privatizaten eta prekarizatzen denean, eta instituzioek, ez, berau zaintzeko ardurari ies egiten diotenean, bada bizitzak atzera egiten duela, ez, desagertzen ez denean. Bigarrenik burujabetzaren erronka, ez, aurrera egin beharra dago, buru jabetzaren berreskurapenean, parez pare ditugun erronkak guztiek eskatzen dutelako, ez, une hontan herri honek ez duen erabaki ahalmena, ez, erabaki edo ahalmen politikoa. Beraz, hori ez da apeta bat, ez, hori behar bat da, zera ezinbestekoa da, eta hor, bueno, asmatu beharko dugu, ez, bide hori urratzen, eta esan bezala bide horretan aurrera egiten, ez. Hirugarrenik, ezkerreko independentismoa indartzen jarraitu beharra dago. Asko gara, baina askoz gehiago izan behar dugu, ez? Eta horretan ere indarra egin beharko dugu. EH Bildu eta EH Bai are gehiago indartzen, EH Bildu eta EH Bai sektore berrietara zabaltzen, ala nahiago bada, ba, gero eta sektore gehiago, ez, EH Bildu eta EH Baira biltzen, ez? Bizi dugun koiuntura hontan, eta aipatu dugun, ez, nola baite, eszepzionalitate hori gogoan, gero eta gehiago behar direlako, ez? Albaite indar artikulazio zabalenak, albaite aliantza zabalenak, ez? Baita, nola baite, minimoetako akordioen bueltan badira ere, ez? Baina hori ezinbestekoa da. Eta laugarren eta azken erronka, ez? Herri hontan behar da, zera, herri bulkada berri bat, ez? Bulkada nazional, ez? Komunitario berri bat. Gutxi asko baduela 60 urte, ez? Bueno, martxan jarri zenaren modukoa, ez? Pentsatzen dugulako, esan bezala, herri gisa, baino baita gizateri gisa ere, ez? Ditugun erronka horiek guztiek eskatzen dutela. Beste behin ere, herri honengandik bere energia komunitario guztiak, ez, artikula ditzan, energia horiek ahal izan ezkero behintzat bere gaitasun, ez, instituzionalekin lerrotu ditzan, eta azken batean, hori, ez, herri gogoa, nazio kontzientzia suspertuko dituen bulkada berri bat, ez. Bueno, horiek dira gaur gaurkoz behintzat guk, hori, ez, aurreikusten ditugun erronkak, eta horietan, ez, egingo dugu indar datozen hilabete urteetan. Aipatu duzu ezkerra sendotzearen nahi hori, behar bada sektore berrietara zabaltzearen ere bai, hor azken asteetan, ez, egin dira zenbait monoztakiti mintzio edo ezker blokea sendotzeari begira, hainbat arpegi ezagunek ere egin dute bate nolabait jite horrekin. Zenbait analista eta medioek diote ultraeskuinaren iguera edo horretaz ohartarazten dute, ez? Horren aurrean indartxu ikusten duzu ezkerra? Ba, esan beharra dago, kasu batzuetan bederen, ezkerra, ba, nahiko galduta ikusten dugula, ez? Herri honetatik kanpo behintzat bai. Herri honetan zorionez, ba, aspaldi honetan,
gainditutakoak gara, ez? Ba, ezkerraren gaitz historikotzat jo ditugun edo jo daitezken batzuk, ez? Nola diren, ba hori, ez? Zera sektakerirako joera, ez? Nola diren bereizterako edo zatiketarako joerak eta bar, ez? EH Bilduk eta EH Bai zerbait baldin badira, hori xe dira, ez? Erakutsi dute eta erakusten dute posible dela, ez? Edo ezkerrak posible dela beste ezkerba, nahi bada. Posible dela hori, zatitu beharrean, ez? Biderkatu egiten duen ezkerra, ez? Posible dela, nolabait, kendu beharrean, ez? Restar, erderaz, esaten dena, bahatu egiten duen ezker bat, ez? Eta, bueno, erakusten ari dira ere, hori, banantzen gaituenak, baino, nolabait, batzen gaituen hori lehen esten denean, ba, gero eta jende gehiago, ez? Batzen zaiola, ez? EH Bildu eta EH Bai, formula arrakastatxuak dira, ba, besteak beste horregatik, ez? Horregatik. Apurtu dutelako nahi baldin bada, ba hori, ezkerraren baitan zoritxarrez horren ohikoak izan diren joera eta jokabide hoiekin, ez? Baina hortik aurrera eta hortik kanpo uste dugu zoritxarrez, bueno, ba hori, ba, badagoela, ez? Akats horiek beraiek behin eta berriro gainera errepikatzen ari den ezkerra edo, bueno, edo ezkerreko sektoreak, ez? Gure ustez hori arduragabekeria galanta da, ez? Aregeiago testu inguru hontan, ez? Zeuk esan bezala, testu inguru batean zeinetan, ba hori, eskuina eta eskuin mutura gero eta indartsuagoak diren eta ageri diren testu inguru batean zeinetan inoiz baino garrantzitsuagoak diren, ez? Berriro diot, indar artikulazio, indar metaketa zabalak, ez? Batzen gaituen horren inguruan indarrak gehitzea eta ez aritzea, ez? Noait eztabaidan edo ta are zatitzea, ez? Ba banandu gaitzaketen afera hoiengatik, ez? Bueno, aspaldi jo dute 9etako kanpainak ez nuke amaitu nahi ordea elkarrizketa azken galdera bat egin gabe. Zenbait tematu direlako, gazte koordinadora sozialista ezkerra bertzalearekin lotzen, naiz bi aldeek adirazi duzuen, bai sortuk, baita GKS-ek ere, etzaretela bat abestiaren parte, baina intentzioa, zuek biak lotzeko, hortxe dago, zer uste duzue dagoela intentzio horren atzean? Banaiko evidentea da, ez? Intentzio horren atzean dagoena da ezkerreko independentismoari oroar, ezkerre abertzaleari konkretuki dozeazki, kalte edo min egitekoa, ez? Horretan, bueno, ba, eskutik hartuta, ez, ikusten ditugu edo agertzen zaizkigu, ez, ba, jekase batetik eta ba, medio aski ezagunak bestetik, ez, ezker abertzaleari eta ezkerreko independentismoari nolabait kalte edo min egin nahi horretan, ez. Nahiko nabarmena da hori, ez da ezer berria, ez da ezer berria, esan nahi dut hemen, askorentzat eta askorentzat etxaia, ez, hori ezker independentista da, ez, eta ez, txaia ezker independentista da, ezker independentista delako benetan gauzak aldatzeko gaitasuna, almena, indarra, proiektua, ez, eta nola baita kapital humanoa duen hori, ez, bide batez, bada kasualidadea, une hontan, bertan, Katalunian ere, antzeko fenomeno bat, ez, zera, bueno, gertatzen aritzea, ez, eta hango hartan ere, bada kasualidadea, ba, medio horiek beraiek, ez, izatea, nolabait, fenomeno hori auspotzen ari direnak, ez, momentu hontan, egun hauetan, ez, bonaste hauetan, izan dugu horren berri, han ere, sortu da, alako talde bat, bueno, ez Eskerra Republikana, haizik, eta KUP bera, ez, erreformistatzat, burgestzat, sozialdemokratatzat, eta abar jotzen ari dena publikoki, ez? Eta esan bezala, bueno, talde hori, edo dena delako hildo horrek ere, hemen bezalaxe, ba, medio handi horien ez, nagusiki eskuin mediatikoaren, baina ez bakarrik, eskuin mediatikoaren, ba, hori, arreta guztia, titular guztiak ez, nolabait, bueno, bere ganatzen ari da ez. Bada kasualidade. Hoizeko 9 eta 10 Jo Berria, Arkaitz Rodriguez, eskerrik asko gaur gure artean izateatik. Zuei eta nahi duzuen arte. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Thank you.